Eskerrik asko, presidente jauna, batzarkidok, egun on guztioi. Gaurkoan hemen daukagu PPek aurkeztu duen mozio berri bat okupazioaren fenomenoa hitz egiteko. Baina gaurkoan, beste behin ere, ez da gure lurraldean ditugun arazoei irtenbidea emateko proposamenak bilatzeko ez. Beste behin ere, aurkitzen gara propaganda mediatiko eta segurtasun ezaren markoa instalatzeko intentzioa bakarra duen mozio batekin. Okupazioaz hitz egiten duzue fenomeno bakar eta bateratu bat izango balitz bezala, baina prozesu guzti hauen atzean behar anitzak eta pertsona anitzak daudela eskutatzen saiatzen zarete etengabean. Eta gaurko eztabaida hau hobeto zentratzeko, iruditu zait garrantzitsua dela datu batzuk hona ekartzea. Y es que el 70% de las casas ocupadas son o pertenecían a bancos y en otra buena parte a fondos buitre, que creo que no les tengo que explicar a ustedes lo que son los fondos buitre porque los conocen de primera mano, ¿verdad? En cuanto al perfil de las personas que ocupan, los datos son los siguientes. El 75% de las veces, el motivo de la ocupación es la falta de recursos. El 70% de los casos son familias y casi la mitad de ellas con menores a su cargo. El 60% han pedido en algún momento una vivienda social a alguna institución pública. Okupazioa beraz ez da arazoaren iturburua, eta hori argi geratu behar da hemen. Okupazioa, kasu gehienetan, arazoaren ondorio bat besterik ez da. Urteetan zehar, enpresa handi eta espekulatzaileen mesedetan gobernatzen ibili zaretenen etxebizitza politikaren porrota da, okupazioa. Eta benetako irtenbideak bilatzeko inkapazitatea eskutatu nahi dituzue horrelako eztabaida faltsutuak gaur hona ekartzen. Izan ere, alokairu sozialerako 6.000 etxebizitza eskatzaile baino gehiago daude etxebiden izena emanda. 35 urtetik beherako milaka gazte ezin dira emantzipatu. Diru sarreren 70% alokairu pribatua ordaintzeko erabili behar dutelako. Gazteon emantzipazioa adina 30 urte da, bataz bestekoa. Etxebizitza hutsa Gasteizen, soilik Gasteizen, ia 11.000. Epaitegiek egunero kanporatzen dituzte hipoteka edo alokairuaren ordainketa aurre egin ezin dioten familia ahulak, inolako alternatibarik utzi gabe. Higiezinen agentziek kolektiboak diskriminatzen dituzte bere gaitasun ekonomikoengatik eta arrazoi arrazistengatik. Finean, espekulazioak ezinezko egiten dio jende askori etxebizitza bat eskuratzea. Y ustedes me dirán, es el mercado, amigo. Pero no, no es el mercado. Es la economía al servicio del mercado y vuestras políticas y las vuestras al servicio de las grandes corporaciones y los especuladores. Hauek dira etxebizitza politikaren porrotaren datuak, baina arazoa are oinarrizkoagoa da eta etxebizitzaren ulerkeran dago gakoa. Zuek etxebizitzan negozioa egiteko bide bezala ikusten duzuen bitartean, gu beste eredu bat aldarrikatzen dugu. Eta Euskadiko etxebizitza legea jasotzen duen moduan, etxebizitza eskubide subjektibo bat da, eta pertsona guztiek bermatuta eduki beharko lukete. Eta gaur egun, hemen, gure herrian ez da hori gertatzen. Aurkeztutako mozioaren harira, ez naiz gehiegi luzatu nahi, baina pare bat apunte bai egin nahiko nituzke. Esan bezala, nik lehen aipatuen bezala eta beste talderen batek hemen aipatuen moduan, gaurkoan ez da inolako soluzio biderik bilatzen. Izan ere, derribarekin zer bilatzen duzue? Benetan uste alduzue arazoa horrela bat batean desagertuko dela? Eta bertan bizi diren pertsona guzti horiek, zer uste duzu egingo dutela? Desagertu, joan, ez dakit, aurkeztutakoa gaurkoak ez dauka gure ustez esankarik ez bururik. Alderdi Popularraren mozioarekin sartuta, esan bezala, zuen helburu bakarra da beldurraren kanpaina zabaltzea, eta hori argi eta garbi ikusi daiteke laugarren puntuan. Baina horretaz aparte, guri atentzia ditu digun bi puntu ere kontuan aipatu nahiko nituzke, y leo textualmente, defender el patrimonio municipal y poner en marcha de forma urgente el derribo. Curiosa manera de defender el patrimonio derribando. Segundo punto, agilizar el desalojo de las viviendas ocupadas y garantizar de este modo el derecho a una vivienda social. Curioso modo también el de garantizar el derecho a una vivienda social desalojando a la gente. Bestetik, gobernuko alderdiek proposatutakoa, esatea ere ez dugula babestuko, ez gaitu harritzen jeltzalen partetik oinarrizko eskubidea dena merkantilizatzeko helburua eukitzea, baina bai sozialistei gomendio bat bidaltzea gustatuko litzaiguke,
Eta izan ere oso arriskutsua da, hemengo eskuina eta ultraeskuinaren marko diskurtsiboak erostea. Eta ikusi izan dugu, Europan nola joan den, eta estrategia berdina da. Beldurra zabaltzea eta gerora ustezko sendotasunezko irtenbideak proposatzeko eurek agertzea defendatzaile gisa. Eta hori finean, hemen bota da ere, jendea engainatzea da. Eta azkenik, elkarrekin taldeari, esatea erabaki dugula mozioaren alde egitea, egia da puntu asko gu beste era batean idatziko genituzkela, baina uste dugu bertan jasotzen diren ideia nagusiak beste instituzio batzuetan, Gasteizko Udala kaso, Bilduk sustatuak izan direla, egin batean, orduan uste dugu logikoena eta zintzoena badela mozioa bestea. Eta aipatzea guk zergatik ez dugun gaurkoan inolako moziorik aurkeztu edo emendakinik aurkeztu, uste dugu garrantzitsua dela eta esan duan moduan PPren estrategia hau ez elikatzea eta horregaitik planteatu dugu gaurkoan ez aurkeztea inolako emendakinik. Eta nire lehenengo interbentzioarekin bukatzeko, aipatzea gure taldearen ustez etxebizitza politika zeharo aldatu behar dela. Izan ere, gaur egungoak ez dio inondik inora gizartearen gehiengoak dituen nahi eta beharrei erantzuten, eta hemen gure aukera, eta argi eta garbi esan behar dugu, gure aukera argia da. Etxebizitza eskubide bat da, eta eskubideak ezin dira merkantilizatu. Hori jarri behar dugu gaurkoan mahai gainean. Eta horregaitik, bilatuko gaituzue, aurkituko gaituzue, gu benetako irtenbideak bilatzen, dituzten proposamenak egiten, eta horre egongo gara. Eta bukatu baino lehen, señor Oyarzabal, si me permite, le recomendaría que usted fuera a Recaleor, no a crispar, si va en ese tono no va a crispar, y de esa manera no haría el ridículo que ha hecho usted aquí, diciendo que Recaleor es de la izquierda abertzale. Eskerrik asko. Mila esker.